Egunon, aieteko lagun guztiok. Zer moduz? Ja behitu, gaur ere, zuek guztiokin, egongo gara hemen nire etxetik, amentxe ikusten duzuen etxe horretatik, Urdaibai berzenterretik, zuekin zuzenoko bat egiteko, berriz ere, arrano arrantzaleen mundua ezagutzeko. Eta nola dauden, egunon, aieteko lagun guztiok. Erreserbara, eta ziren, ja behitu, arrano arrantzalea. Gaur ere, ekizu egon guztiokin, nola etorri ziren, arroi, eta landa, amentxe ikusten duzuen etxe horretatik, azkeneko zuekin egon irzenean, horretzi zuzenoko bat egiteko arrautza, eta itxaraten arrano arrantzaleen zer gertatuko. Eta nola dauden, sorpresa, egunon, aieteko lagun guztiok. Zer moduz? Ja behitu, bueno, gogoratuko dizuet, nire izena, Edorta Unamuno da, eta hementxe, Urdaibai berzenterren egiten dut lan, eta hemen biltzen gara, ni eta nire lagunak, arrano pilo bat dauzkat, Vicente, Jose Picasso, Gabon, Xavier, Amets, Rowan, Arrate, dena arrantzatzen, agoia, nire izena, Edorta Unamuno da, eta hementxe, Urdaibai eta zuek ere, eskolatik eta hori egiten nire lagunak, pilo bat dauzkat. Gaur, beste nimarik, oazen ikustera, Gabon, arrantzaren, agoia, utziko nire etxea, Arrate, dena arrantzatzen, beste kamerak ikustera, baina utziko arrantza zuek ere, hasta eskolatik eta hori egiten nire lagunak, pilo bat dauzkat. Gaur, beste nimarik, oazen ikustera, Gabon, arrantzaren, agoia, utziko nire etxea, Arrate, dena arrantzatzen, eta amentxe bueltatzen gara berriz ere, eta behitu, zer dan ikusten duguna. Begira, hor dago, abia, arrano arrantzalarena, eta hementxe, gertu, arrano arrantzaletariko bat. Guazen ikustera, zein den, hortxe, lasai asko dagoena, lasai, gero urbilduko gara bian zer sorpresa dagoen ikustera. Baina urbilduko gara, ondo ikusten dudan, roiren antza dauka. Uste dut roi dela, baina ez diot eraztu nahi ikusten. Urbilduko gara apurtxo bat, zaiteko nahiz ikusten, behitu ikusten da, ia siesta botatzen ari dela, behitu ze polita ikusten da, bere begi horiarekin, eta nik uste dut logure dela. Ze, klaro, abian lan asko dauka egiteko, Ontsa ikusiko duzue zelako lana daukan. Baina lehenengo, bai, uste dut hau roi dela, bai, ez diogu eraztu nahi ikusten, baina bai ikuste dizkiogu bere atzaparrak, kenduko nahi hemendik bitartetik. Horrela, irudiak ikusiko ditugu bakarrik. Eta ikusten ditugu bere atzaparrak, arrainak harrapatzeko, zebua, ez da gizu zelen nolako arrainak harrapatzen dituzten, gero, erakutzeko dizkizuet arraintxo batzuk. Urbilduko naiz. Bua. Ikusi, zelako atzaparra dauzkan, arrantzatzen duenean, arrainak iesez egiteko. Eta zertarako arrantzatuko du? Begiratu. Ontsa ikusiko duzue. Urbildu naiz asko. Urrunduko naiz apurtxo bat. Eta horrela ikusiko dugu dena orokorrian. Bene, amen. Beste arrano arrantzalia, landa, gure azpian, ontxe, ikusten duzue? Daukagu hemen arrano arrantzale bikotea, eta falta den familia ezagutzea. Goazen hurbiltzera, abian, zer dagoen.
Goazen hurbiltzera. Ze hemen horrela urrunetik ikusita ikusten dugu abia hor padura erdi-erdian dagoela, baina hemen badakizu ez da, sorpresa polit bat daukagu. Behitu zer nolako txita polit bi. Potolo, ze jaten dute pila bat, begira, ontsi altxatu dira. Amentxe, arrano, arrantzale, txitak. Urdaibaiko arrano, arrantzaleen txita bi. Kusi, ze indartxu, ze handi, eta dagoeneko ja lumak ateratzen ari zaizkie. Izan dituzte horrelako lumatxoak, panpinen moduko lumatxoak, baina orain, hasten doaz, eta begira, zelako polito dauden, zelako egoak dituzten, egoak ere gutxika hasten, gogoratu, ze esan dizuen, orain txikitxoa dira, baina gero, heltzen direnean eta handitzen direnean, egoak puntatik puntara dira, guk eskuak zabalduko begainituen moduan, hori baino gehiago, Osake, behitu, ze guapo dauden arrano, arrantzale txitak, abia honetan. Eta urrunetik ikusi ere ez dira egiten, zer konturatzen bazarete, daukate hortxe dauden adarren kolore berdina. Oso antzerakoa. Eta orain, seguruenik, nik uste dut honek ja gozaltzeko gogoarekin edo behintzat zerbait jateko gogoarekin egongo direla, ze agian, orain dinok ez dute gozaldu. Gaur goizean ez dut ikusi, baina, agian bai, igual gozaldu dute, baina behintzat, amentxe, itxaroten bere gurasoak arrainak hartzeko eta jateko. Eta behitu, ikusten duzu zelako abia, ez da, nik ere ikusi dut gauzatxo bat, eta erakutsiko dutzu bai, zelako langileak zareten zuek, txoriekin lanean. Behitu, erakutsiko dizkizue zenerik txoritxo batek, ez dakit lumi izan bada, ala norri izan den, bidali dizkit argazkitxo batzuk, eta ikusiko ditugu orantxe momentuan. Batez ere nola eraikitzen dituzuen abiak ikusteko. Batzuk nola egiten duzuen den egortabeen lan txoriekin. Behitu, guazen ikustera. Amen. Zuetariko bi hegaztiak lantzen, kasu honetan eskin osoa lantzen. Joselako langileak zareten, Gero baita ere ikusi dut, nolako abiak egiten dituzuen belarrarekin eta jartzen dituzuen zuhaitzetan. Ez dakit eskola ondoko zuhaitzetan, edo parkean, edo non egiten dituzuen, baina abilak zareten ez, behintzat abiak egiten, Horrelako abiak, baina ez bakarrik horrelakoak, Ikusi ditu zelan ipintze dituzuen, zuhaitzetan, abiak benetan eleganteak, Zuhaitz askotan gainera. Behitu, hemen ere, zelako leku politak egin dituzuen hegaztiak eta xumorroak eta hortxe, ibiltzeko, gustora. Baina azelako lana, arrano arrantzaren moduko lana hartu duzue, abia erraldoi hau egiteko. Zelako artista. Nik uste dut, arrano arrantzaleak ere, inmidiaz egongo direla, horrelako abia bat noizbait hartzeko, Zuek bai artista. Hortxe, adar mota pilo bat hartu, arrano arrantzale moduan, horrelako plataforma bat eratu, eta amentxe, aieteko eskolako bitxito. Abiaren barruan. Ze polita, benetan. Bueltatuko gara ikustera gure arranoak. Baina langileak zarete, benetan, Amentxe. Hortxe, ikusten dituzue, hemen alboan. Hor daude, bitxita. Eta gogoratzen dizuet gauza bat, azkenengo segon ginenean, zerbait gertatu zan, gogoratzen duzu ez da, geneuzkan lehenengo, erakutsiko dutzuet, lehenengo geneuzkan erakutzen dizkizuen bi arrautza. Gero, bi arrautzatetik pasatu zen 3 arrautza jartzera, landa, arrano arrantzaren mea. Eta orain, gertatu dira
hainbat eta hainbat gauza. Gertatu dena da, arrautza horretatik atera direla txitak. Pasatu ziren 30 egun, edo 35 egun, pila bat, landa, emea, arrano arrantzale ama, hantxe berotzen arrautzak, eta handik egun batetan behitu zer ikusi genuen. Gogoratuko dizuet, baina zezuek nirekin ez duzu ikusi. Ikusiko dugu zer gertatu zen maiatzaren 30ean. Ordoa, ipiniko dut bideoa, eta horrela danok disfrutatuko duzue ikusten nola jaio ziren lehenengo arrano arrantzale txitak. Hementxe ikusten ditugun bi potolo hauek. Hortxe da, behitu. Hementxe ikusten duzue. Landa hor arrautzak dituela azpian altxatu da eta adios. Arrautza bat apurtuta. Oskola apurtuta eta beste oskola apurtzen. Eta barrutik, klaro, txita bat ateratzen. Eta landa hor dago bere eraztu laranjarekin, eta bere erpea handiekin, atzaskal handiekin, ikusten, lasai, nola ateratzen diren txita berriak. Duela, aste terdi, 2 aste gutxi gora bera gertatu zen. Eta ikusiko zelako txikitxoak ziren hasieran, eta nola hasi diren 2 astetan. 10 egunetan, hasi dira, bikoitza egin dira. Hortxe, hori izan zen, jaio zenen unea. Eta gogoratu, jaiotzeko orduan, arrautza apurtu egin behar dutela. Eta arrautza gogoratzen duzu ezerekin apurtze zuen, ezta? Hortxe daude txitak, eta hortxe daukate mokoaren puntan horrelako gauza gogor bat, eta horrekin barrutik, eman eta eman, oskola atera, eta oskola apurtu, eta zulotxotik atera. Hori ikusten duguna, ontxe irudi horietan. Hori gertatu zen, orain dela 10 egun. Baina ez da gertatzen, gero txita txiki-txikitxoak izan ziren, eta burua ezin altxatuta, janari eske, ibili ziren, hainbat eta hainbat egunetan, eta 3. arrautza, hortxe, zegoen, oraindik ezer atera gabe. Eta bi txitak, dagoeneko, hortxe indartzen, eskatu, beran amari, janari ontxe gabiltza eskatzen, mon ama, jatea nahi dugu, goze gara. Eta bera amak eta, bakizue, ekartzen dituzte, arrainak eta arrainoiekin jaten ematen dira. Eta jan, begira, zelako txita potoloak ditugun. Ikusten duzu ez da, orain, siesta egiten ari dira, hurbilduko gara purtsoa. Ez dit kasurik egiten, orain itxarango dugu, joan zait. Kamera, horrela gertatzen da batzutan. Baina, bueltan etorriko da, bantxe, gelditu da, eta gero ikusiko dugu, ze geldi, orain kamera mugitzen hasi zait bizirik, baina bakarrik, baina, saiatuko naiz hurbiltzen berriz ere, abiara, baina ez dit kasu askorik egiten, hurbilduko naiz, hurbiltzen gaude, eta mentxetik, geldituko naiz, eta guazen ikustera, berriz ere, ze potoloak kenduko naiz hemendik, momentutxu batetan horrela ondo ikusteko. Ze potoloak dauden txitak. Hortxe, siesta egiten. Itxaroten beraien gurasoak zerbait. Ahora, edo mokotik zehar sartzeko itxaroten. Saiatuko naz, ikusten, hemen, gauzatxo bat. A ber, topatzen dudan, ikusteko zer dan, zelako arrainak eta ekartzen dizkien jateko. A ber, ikusten dudan hemendik. Segundo bat. Tik-tak. Bai, amentxe, ikusiko dut. Ez ba, baina ez dut aurkitzen, segundotxo bat, zuek ikusi hor, segundu duen txitak. Bai, hemen, aurkitu dut. Eta hemen egingo dudana da, hau gelditu. Eta ikusiko duzue, oraintxe momentuan, zer nolako
zer nolako arrain bereziak ekartzen dizkien batzutan, jateko. Batzutan ekartzen dizkiete korkoiak, baina behitu kasu honetan zelako arraina ekarri zioten orain dela gutxi. Txiterik jateko, kontuz eukitzeko, begira, begira. Hemen, ikusten duzuen landa eskatzen, eta benga, eskatu da bilor, eta lako baten etorriko da roi hortxeator. Buah! Akula arrain batekin. Espat arrainan modukoa, luzea, behitu zelako mokoa daukane, zelako espata daukan arraintxorre, eta begira, zer ekarri dien txiteri jateko. Baina ez pentsatu hori osori jango dutenik, Horretarako, hasiko dira zatitxoak, kentzen eta zatitxoak ematen. Zoran dinok, txitak oso txikia dira. Baina, beran amak, emango dutze, gutxika, ontsi. Hasiko da, zatitzen arraina eta gutxika arrain zatiak ematen txiteri. Eta jan, oraintxe ikusten ditugun moduko potoloak bihurtu zaizkigu arranoa. Hortxe ikusten diren modukoak. Horrelakoak bihurtu dira egunotan gure arrano txikiak. Baina hor ez da gauza, baitu, kenduko nahi zabe. Txita bi daude, baina hirugarren txita bat ere jaio zen, baina hirugarren txita hori, hirugarren txita hori, txikitxoagoa zan, hirugarrena jaio zen, eta oso ahul jaio zen, da gainera berezitasun batekin, zuria zen. Eta kostatu egiten zitzaion jatea ezin asko jaten, eta halako batean utzi egin zigun, joan egin zan. Etorri da arrano bat, hurbilduko naiz apur bat ikustera. Baina etorri da beste adarrera, eta utzi egin zigun. Danok ezagutuko duzue, txita hori deitzen zela zuri. Eta erakutsiko dizuet, nolakoa zen. Eta oso polita zen, benetan. Baina, bizitza horrelakoa da. Bizitzak dauka heriotza ere, eta ezin izan zuen aguantau, eta hortxe utzi egin zigun. Baina, behitu, holakoa zen. Bere, nebarren artean, ikusten zen, jaiotakoan txikia, oso txikia konparatuta bestekin, baina zuria. Hortxe, ikusiko dugu beste argazkitxo bat, zurirena, hortxe agertzen da. Zera baino politagoa, baina ezin izan zuen jasan, baina, denok gogoratuko dugu. Polita izan zen, ezagutu genuen, baina orain badauzka bi anai arreba, eta harek biak aurrera jarraitzen dute, hasten, eta zurik utzi gintuen. Baina hortxe ikusiko ditugu iruditxo batzuk zurirenak, eta badakit batzuri pena emate digula, ez daukagulako ia gure artean, baina pentsatuko dugu positibo, eta ikusiko dugu nola jarraitzen duten bizirik beste bere anai arrebak. Hau ere, landu beharreko gauzatxo bat. Hau izan da, erakusteko zuei nola beste hirugarren txita bat ere jaio zen, eta segurenik zuek jarraitu zenutena kamera horrekin. Beitu, orantxe, bueltatuko gara kamerara, ze arrano arrantzalea etorri da abiara. Baina ez da etorri arrainarekin. Ekarri duena izan da, itxasoko belarrak ekarri ditu abia atontzeko. Orain dinok ere, abia eratzen ari da, kenduko nahi zer diti, momentutxo batetan. Eta ekarri du hanketan, hau landa izango da, ekarri ditu horrelako belar beltz batzuk, hortxe, hanketan, landa da, eta belar hauekin abia osatzeko. Eta hemen digutxira, agian etorriko da arrainarekin. Galdetzen didazu ere, ia ze izen jarriko diogun ere. Orain dinok, sorpresa, orain dinok ez dakigu ze izen jarriko diogun. Eta oraintxe momentuan, zuzenean, ikusten ditugu Urdaibaiko arrantzaleak, ikusi gogoratu nolakoak izan ziren txikitan, eta nola lazen hasten, eta hurbilduko gara gehiago, ze amentxe, luma artean, ikuste zaizkier ondino, lumatxa daukatela, egoetan, behitu, ia zelako atzaskalak eta zelako erpeak dituzten, hau da, arrantzale txitaren hanka.
Oraindik iaia urdin kolorekoa da, edo grisa, baina gero bihurtuko dira beraien gurasoen moduan. Egingo dira potolo-potoloak eta handi-handiak honelakoak, behitu. Bere amak zelako hankak dituen, Hortxe ikusten duzue, erastun laranja, eta hortxe, bere amak zelako hankak dituen. Txikitxoak, begiratu zelako hankak. Ondino txiki-txikia, eta orain dabilor, abia atontzen, ohea egiten esango genuke. Eta txitak amentsi, siestan, eta bere amatxo, hortxe, ohea atontzen. Orain behitu, dituzte luma txikitxoak, gorputzean, ikusten dituzue, baina buruan dagoeneko ateratzen hasi zaizkie beste lumak. Behitu zelako begia, daukaten, mokoa ere, hortxe eskutuan, eta bere amatxok eta aitatxok daukate begia horia, baina hauek txikitxoak, ondino marroi kolorekoa, eta gero laranja kolorekoa jarriko zaie. Eta hemen dabiz, egunetik egunera, Urdaibaiko arrano arrantzaleak, hasi eta hasi. Zue badakit orain, hemen digutxira oporrak hartuko dituzuela, nik ere, hartu behar ditut oporrak, Eta zuen etxeetatik ere, badakizue jarraitu alduzuela, ikusten horrelako irudiak. Bakizue, sartu hortxe gure kanalean eta hortik ikusiko dituzue gure arrano txitoen nondik norakoak. Zer jaten duten, zer ekartzen diote. Bueno, ze gauza asko ekartzen dituzte, Jateko orduan. Eta hantxe, ama zainketak egiten arranoena, ohea atontzen. Ikusi denezake. Eta ikusi zelan kamuflatzen diren, Iaia fijatzen garelako, baina besteran ikusi ere ez dira egiten, Bitu, agian orain estali egingo ditu, bero apur bat emateko. Roik arrantzan egiten duen bitartean, bere ama geldituko da arrano txiken zaintzen. Zainketa lanetan. Aunque ikusten dugu ja, kostata estaltzen dituela, asko handitu dira arranoak, Hortxe, belarrak ipini dizkie, aurretik, behitu zelako handiak diran arranoak. Eta hortxe joango dira, hasi eta gero ja, egaz egiten hasiko dira, baina orain dinok denbora falta dute. Galdetzen didazue, ia noz egingo duten egaz, eta esango dizuet, egaz egingo dute, nik uste dut abuztuaren lehenengo astean ikusiko ditugula ja, dagoeneko Urdaibaiko zerutik egaz. Bai? Orain dio falta zaie, hile bat, gutxi gora bera, hasteko. Lumak atera behar dituzte, eta lumak ateratze zaizkienean, hasiko dira egaz. Eta gero galdetzen didazue ere, eta ia gero roi eta landarekin joango diren. Zue pentsatu garen dinok oso txikitxoa direla, horrelakoak. Hasten direnean, roi eta landarekin, aitatxorekin eta matxorekin ez dira joango. Bakoitza joango da, bakarrik, negua pasatzera, kilometrak eta kilometro gara. Afrikako lurretara. Bai, oso urrun. Leku oso epela, janari asko dagoen lekuan, arrain asko dagoen lekuan, eta hantxe egongo dira, negua pasatzen oporretan. Eta gero etorriko dira berriz ere Urdaibaira. Dena ondo badoa, noski. Eta galdetzen didazue, noiz jarriko diegun erastuna. Erastuna jarriko diegu seguruenik uztailaren lehenengo astean, zuek oporretan egongo zarete. Baina fijatzen bazarete, kameran ikusi ahal izango duzue, gure bideoren bat, nola jartzen diegun erastuna. Dena ondo badoa, noski. Eta erastunak erakutsi nizkizuen. Hemen dauzkat prest. Arrano arrantzale gaztetxori jartzeko erastun horiak. Gero ikusiko dugu zer ipintzen duen bakoitzean. Bakoitzean jarriko du letra bat, U, eta gero zenbaki bat, ez dakigu zein izango den oraindik. Edo bi letra, PU, adibidez, ez dakigu.
baina jartzen ditugunean, guk abisua emango dugu eta zuek bideotik eta telebistatik ikusi ahal izango duzue nola jarritzen diegun. Eta etxetik ikusteko aukera izango duzue, noski baietz. Eta hemen, behitu zelako polito dauden, ja bukatzen joateko, hurbilduko gara. Eta behitu ze, gustora zaintzen dituen bere amak, kenduko naiz ni erditik apurtuten. Eta ze gustora zaintzen dituen, bere amatxo, arrantzale hauek. Ikusiko dugu. Nahi dut gauza bat erakutsi, baina, hemen dokada, bai. Eta ikusiko ditugu ere, zer nolako arrainak ekartzen dituen. Zer, lehenko batetan, ekarri zuten, arrain oso berezi bat, polita, baina arrautzekin zegoenean, ekarri zuten, begira, zelako arraina ekarri zuten. Bere ikusten dugune, itxarone, ontxe piniko du berriz. Hortxe, musarra bat, ekarri zuen roik, behitu, hortxe ikusten da, musarra bat nola ekartzen duen, abiara landari emateko. Eta orain egia esan, daude itxaroten. Ea, arrainik etortzen bada jateko. Zuek, adi jarraitzen baduzue zuzenekoan, ikusiko duzue nola ekartzen duen. Eta, bueno, nik neuk, bakarrik esango dizue gauza bat. Jarraitu dugu apurtxo bat arrautzak atera zinenetik, eta hain horrelako txita, potolo eta handiak ikusteko. Eta gero jarraitu beharko dugu ere, nola aterako diren negaz. Agian, datorren kurtsoan, bueltan etortze zaretenean oporretatik, lehenengo hori bai. Oso ondo pasatu oporretan, eta datorren kurtsoan, agian berriz ere egiten dugu zuzeneko bat, ja 5 urteko geraz zaudetenean, pentsa, eta erakusten dizuet zer dan gertatu dena udan. Konforme? Gainera, galdetzen didazue, datorren udan etorriko diren, ala hemendik 2 urtetara. Etorriko dira txitak 2 urtetara, baina Roi eta Landa, puntual etorriko dira datorren urtean, martxoan. Berriz ere, gure artera, berriz ere, arraultza jartzera, ez dakigu 1, 2 edo 3. Eta ez dakigu arrano txuririk edo ez agertuko den. Beraz, datorren urtean gehiago, baina lehenengo guazen jarraitzera, hemen, behitu, txoritxo bat etorri zaie bizitan, joan da. Hemen dikatzeti dago, oso polita da txoritxo. Hau da, bitu, bustanikara bat, ontsi, ateratzen dan kanpora. Ikusteko, bai, hortxe dago, ikusten duzue? Bitu ze polita, hau da, Roi eta Landaren lagun bat. Bitu, bizitan etorri zaigu. Enfokatzen dudan. Urruntxoago, bai, ez, joan zait. Zerako desastrea nahi zen, edorta, desastre. Hortxe, ikusten duzu, ezta? Hori da, Roi eta Landaren laguntxoa, etorri dena bizitan, baina polita benetan, Hau da, bustanikara, larre bustanikara. Oso hegazti polita, hori. Hau ere, Roi eta Landarekin joango da Afrikara, negua pasatzera. Baina orain, beraien abian, posik. Posik. Hortxe ikusten duzu. Bustanikara, horia. Parkatu, larre bustanikara. Eta guazen, bueltatuko gara abiara, eta nik neuk, esango ditzuet, gero arte, datorren, irailera arte. Geldituko gara, oporrak pasatu oster arte, eta noski, ez dugu amaituko saio hau arrano arrantzalearen abestia abestu gabe, ez da? Utziko zaituztet, aieteko lagun guztiak, arrano arrantzalearen abesti polit horrekin. Badakit gainera, buruz dakizuela, beraz, nire partetik, mozu handi bat, den hori, bai zuen irakaslei, bai zuen gurasoeri, ze badakit jarraitzen abiltzala ere, zuzeneko hau, eta datorren urtean, datorren kurtsoan gehiago. Orain, zuek zuen etxetatik jarraitu ikusten, zelan hasten diren, nola ateratzen zaizkien lumak, nola hasten diren negaz egiten, eta gero, nola utziko gaituzten Afrika urrunera joateko. Beraz, guazen, arrano arrantzalearen, kanta polit, hau, zuek denok ezagutzen duzuen, kanta polit hau, abestera.
Bat, bi, eta hiru. Agur! Mm.